behar duguna, ez? Nik izan du lehen, nik ez dakit hemen dauden jente lagun askorekin izandako elkarrizketa pilo batetik ikasi dut ariak daudela hor, eta ari horiek lotu egin behar direla, ulertzeko zer gertatzen ari da, ezta? Bizitza realean uste dut, antzeko zer gertatzen dela. Eta gau, liburuaren nire galdera bat, segurazki horrez dagoena, zen normalean liburuari buruz hitz egiten duzunean, hitz egiten duzu idatzi nahiko zenukenari buruz, eta gero liburuan ez dagoena, normalean esaten da, ez? Baina nire nahia zan hori esatea irakurleari joko hori proposatzea, ez? Zu zer egiteko prest zaude onartzen baldin baduzu gezurpean bizi garela, ez? Non aterpetuko zara? Zein da zure aterkia gezurpetik estaltzeko, ez? Lehor mantentzeko. Hori da, proposatzen zaiona irakurleari. Nik horregatik aukeratu nuen liburu intenso eta trinko bat egitea, ez? Ez diot inori egon nahi irakaspenik edo esaterik, jo, bitu zu ze itzua zaren, ze tontoa zaren, da ni ze listo naizen, da ni konturatzen naiz. Lanbropean edo lanbroaren beste aldean zer dagoen da zu ez da hori kontua ez. Kontua da esatea, jo, lanbropean bagaude, baina zer egiteko prest gaude. Hortik irtetzeko, edo ez. Igual onartzen dugu horrela bizitzea ez, etengabeko gezurpe honetan ez, baina bueno, hori da, horregatik daudea hainbeste ari liburuan, ez? Eta gero ni ere bertulako persona dispersoa naizelako ere bai, Bada periodikoko kasu benetako bat, ez? Garaia, kasu bat da, ez da, esan dezagun, ekintza politiko bat, edo ez da, kasu bat, ez? Kasu extraño bat. Ekintza politikoa gehiago da saioan entzat, ez? Ilobaren entzat, bueno, hemen personaje batek ere ez du egia osoa esaten. Gorde egiten du, egian esati bat bera entzat, ez? Eta saioa Iloba filosofoa denak, bueno, berak ekintza politikotzat dauka, San Vicente neurozirujau hau, baitzea eta ez bakarrik baitzea, ez? Berak uste du, bueno, horren besteranoko eragina edo horren besterako boterea dutenak, horren besterako mina eragiten dutenak, akabatu egiten direla. Soberan daudela munduan. Bueno, erantzat ekintza politikoa da, hori, ez? Oso argi dauka. Bueno, gero ikusiko da, igual hori ere benetan eitzela bere asmoa, ez? Hori izan daitekela aitzaki bat, ez? Estakuru bat beste mendeku mota batzutarako.